Bai, listo? Perfecto. Kaixo eta eguerdi on guztiei, don Aieteko giza eskubideen etxe honetara. Decía que bienvenidos y bienvenidas a todas a esta Casa de los Derechos Humanos de Aiete. Gaurkoan, Aieteko nazioarteko hitzarmenak batzen gaitu etxe honetan, 9. urteurrena da, eta egun honetan Foro Sozial Iraunkorrak anbizio handiko prozesu bat aurkeztuko dizue. Decía que hoy nos encontramos en esta casa coincidiendo con el aniversario de la Declaración Internacional de Aiete, y también decía que en el día de hoy el Foro Social Permanente presentará un ambicioso proceso, como ya sabéis todas. Pero antes de empezar voy a dar la palabra al Juan Ramón Viles. Él es concejal de Gobernanza y también responsable de área de Derechos Humanos del Ayuntamiento de Donosti. Kaixo, Juan Ramón, eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, egun on denori. Yo voy a empezar con dos disculpas y una promesa. La primera disculpa es, me voy a expresar en castellano, en parte por la ligazón con la segunda disculpa, y es que no soy quien iba a estar hoy aquí, hoy iba a estar el alcalde, Eneko Goia, que se había comprometido y además tenía mucho interés en poder venir aquí. La situación que vivimos ha hecho imposible que estuviera aquí, cambio de agendas de último momento, que imagino todos sabéis en comprender, porque lo estamos viviendo todos en nuestro día a día. Así que las dos disculpas van por delante. Seguro que Eneko verá este acto y tomará buena nota. Mantenemos un contacto permanente y fluido con el foro a nivel privado, con lo cual, entiendo que todo lo que aquí se comente y mucho más lo seguiremos haciendo en otro espacio. Así pues, primero las dos disculpas. Y la promesa es que voy a ser breve, lo cual se suele agradecer. Simplemente daros la bienvenida a este palacio, un palacio que es parte también del ayuntamiento, no lo olvidemos, es uno de nuestros edificios, es ayuntamiento y por lo tanto es el lugar cívico que nos acoge a todos los ciudadanos en la pluralidad social, efectivamente, que vosotros también recogéis en vuestros documentos, y es también un símbolo porque también vosotros en vuestros documentos recogéis de los diferentes ciclos históricos por los cuales esta ciudad y esta sociedad ha pasado. Es símbolo, pues, de muchas situaciones pasadas y también ahora nos toca presentes. Y espero que, después de todo el trabajo que estéis realizando, esto nos ayude a todos en avanzar hacia un futuro, esperemos que mucho mejor. Muchas gracias, eskerrik asko, y muchas gracias por habernos invitado a este acto. Eskerrik asko, Juan Ramon, zure hitzengatik. Eta orain Nekane Altzelai eta Agus Hernanen hitzartzea dator. Etxe honek duen simbologiaz hitz egiteko, iraganaz hitz egiteko, prozesuaz hitz egiteko eta baita ere orainaldiaz. Decía que muchísimas gracias por tus palabras, Juan Ramón, y que ahora es el turno de Agus Hernán y de Nekane Altzelai, portavoces del Foro Social Permanente, para hablar, ¿no?, sobre la simbología también de esta casa, para hablar sobre el proceso del pasado, pero también del presente y el contexto en el que nos encontramos hoy. Así que nahi duzuenean, Agus eta Nekane, ongi etorriak. Bai. Egun on guztioi, egun on gaurko goiz eguzkitsu honetan bertaratu zeraten guztioi. Aieteko egoitza hau, toki hau ez da toki bat gehiago herri honen oraintxungo historian Biles jaunak gogoratu digun bezala. Giza eskubideen urraketek eragindako sufrimenduaren amaierako urratsei dagokionez behintzat. Itxaropen handiko lekua izan da, bake elkarrizketetan, horren lekukoa da Aieteko 2011ko nazioarteko konferentziako adierazpena, tartean ziren eragile guztiei konpromisoak eskatzen zizkien ibilbide orri batekin. Horrek ETAren indarkeriaren behin betiko amaiera ekarri zuen. Eta honen ondorioz, oraindik urrun badago ere, bizikidetza bat arintzea eta horretara hurbiltzea ere ekarri zuen. Duela 4 urte, leku honetan bertan bildu ginen, konferentzia horren 5. urteurrena zela eta. Gure lehen agerpen publikoa izan zen, gure aurkezpena gizartean izan zen. Lehen lerroan EAJren, EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen ordezkari nagusiak egon ziren, bai eta sindikatu guztiak bildu ziren bertan. Areto honetara 75 pertsona bertaratu ziren, erakundeetako ordezkariak eta norbanakoak. Une horretatik abiatuta, indarkeria zikloaren ondorioak konpontzeko lan egingo zuen foro sozial iraunkor bat beharrezkoa zela uste zutenak, uste genuenak bildu ginen. Orduan, 2017ko apirilean arrakastaz amaituko zen armagabetze zibilean aurrera egiteko asmoz, egindakoari buruzko txosten bat aurkeztu ondoren, gure hitzaldia amaitzeko dei irmoa egin genien alderdi politikoei beharrezkoa bazen ere egunsentira arte hitz egin zezaten. Egun horretan bertan, Brian Currinek aurrerantzean zegoen hauteskunderik gabeko aldia aprobetxatzera animatu gintuen denoi, eta gogoratu behar dugu Eusko Legebiltzarrean 11. legealdia hasi baino egun bat lehenagoko egunaz ari gerala, eta aitortu behar dugu aprobetxatzen jakin dugula, jakin dutela eragileek, jakin dutela alderdi politikoek eta jakin dutela sindikatuek ere. ETAren armagabetze zibila gertatu da, osoa eta egiaztatua, eta nazioarteko komunitateak egiaztatu du erakunde hori dagoeneko desagertu dela. Ordura arte, imajina ezinak ziren adostasun instituzional, politiko, sindikal eta sozialak eraiki dira. Lehenik eta behin, indarkeria mota guztien, biktima guztiek egia, justizia eta erreparazioa jasotzeko duten eskubideari buruz. Bigarrenik, espetxe salbuespeneko fasea gainditzeko eta presoei politika normalizatu aplikatzeko premiari buruzkoa, eta azkenik, gizarteak oro har bizikidetza eraikitzeko urrats erabakigarriak eman ditu. Hala ere, ezin gera erlaxatu. Oraindik ezin ditugu ziurtzat jo ez errepikatzeko bermeak. 3 urte ditugu aurretik, hauteskunderik gabe, eta erabakitasunez egin behar dugu aurrera hiru korapiloak ebazterakoan. Lehenengoa, biktimen auzia. Garrantzitsua da biktima mota desberdinen artean dagoen diskriminazioa behin betiko gainditzea. Helburu horrekin dauden mekanismoetan eta zehaztu beharreko beste batzuetan sakondu behar dugu. Diskriminazio horiek gaindituko dituzten mekanismoak bermatzeko eta guztientzat egia, justizia. eta erreparazioa bermatzeko. Bigarrena, presoen auzia. Gai honek ez ditu inoiz izan gaur egun dituen adostasunak. Baldintza guztiak beteta daude behar diren urratsak emateko. Konponbide integral batetik urrun gauden arren, norabide onean urratsak ematen ari dira. Baina oraindik badira iraganeko inertziak eta horiek bideratu behar dira, horiek gainditu behar dira. Hirugarrena, memoria kritiko inklusiboa. Argi dago atal honek duela zailtasun gehien. Besteak beste, alderdien arteko kontakizunaren eztabaidak baldintzatua dagoelako. Gure ustez, gai honek bi alderdi hartzen ditu barne, aldeko barne. Aldeko eztabaida legitimoa, kontakizunaren borroka, eta bestalde, eztabaida sozialaren alderdia. Aitortzen dugu euskal gizartea politikarien aurretik doala gai honetan. Esperientzia ugari daude dagoeneko, ibilbide desberdinetako pertsonen arteko topaketetan adibideak ezagutzen ditugu. Hiru korapilo hauek ondo askatu behar ditugu, min eta frustrazio gehiago ez sortzeko. Ibilbide honetan, tentsio gune batzuek ez badute batere laguntzen ere. Kezkatuta gaude gai honen inguruko eztabaida politikoaren tonuarekin. Batez ere Madrilen, baina baita hemen ere. Alderdi politikoek erantzukizun handia dute hitza desarmatzeko. Gaur aurkeztuko dizuegun bizikidetza demokratikoarekiko konpromiso sozialaren helburu nagusia hain zuzen ere ez errepikatzeko bermeak ezartzea izango da. Eta horretarako bi izango dira erronkak. Pertsona guztien eskubide zibil, politiko eta sozial guztiak errespetatzen dituen kultura demokratiko osoa sustatzea eta belaunaldi berriei elkarrizketaren eta indarkeria ezaren kultura transmititzea, elkarrizketa gatazka konpontzeko tresna bakarra delako 21. mendean. Aiete 2011 ekimenak nolabait bakearen eta bizikidetzaren aldeko konpromisoaren oinarriak ekarri zituen. Pertsonen arteko harreman gisa ulertuta lurralde eremuan eta eremu politikoan, oinarrizko eskubideekiko errespetuan oinarritua. Hau da, pertsonen duintasunarekiko errespetuan oinarritua. Eta elkarrizketak gatazkak tratatzeko modu gisa erabilita, sufrimendu posible saihesteko helburuarekin. Kontua ez da elkar maitatzea, elkar errespetatzea baizik. Gaur, 9 urte geroago, bizikidetza demokratikoaren aldeko konpromisoaren ideiari heldu nahi diogu berriro. Kontua ez da adostuta egoteagatik dagoeneko betebehar bat dena, giza eskubideak hain zuzen ere, adostea. Baizik eskubide horiek errespetatzea eta betetzea eta horiek betetzea serioski hartzea. Horiek aintzat ez hartzeak sufrimendua modu batera edo bestera eragiten dutelako. Konpromiso hori lehenik eta behin estatu demokratikoan datza eta bigarrenik gizartean. 9 urte hauetan gizarteak Aietetik hasi eta gaur egunera arte kanbotik igarota ez ohiko bake prozesu bat eraiki du. Eta hasiera batean alde bakarreko logika izan bazuen ere, gaur egun prozesu aldeaniztuna da, eragile instituzional, politiko, sindikal eta sozial asko ari dira bere ekarpenak egiten. Eta harrotasunez esan dezakegu, gizarte zibila eragile erabakigarria izan dela, izan garela aurrerapauso horietan. Sarritan gripatzen zen motor baten olioa izan garelako. Gaur, jarraian, Agus eta nere parte hartze honen ondoren aurkeztuko dizuegun. Helmen proposamenarekin gure konpromisoa berritu nahi dugu gaur berriro ere Aieteko etxe honetan. Eskerrik asko. Behar dut betaurrekoak eta kendu behar dut hori, bestela ezin dut. Egun on deneri, hola a todos y todas. Este marco, este lugar, no es uno más en la historia reciente de este país, en lo que respecta a los pasos hacia el final del sufrimiento debido a conculcaciones de derechos humanos. Fue lugar de contenida esperanza durante las conversaciones de paz y la declaración de la Conferencia Internacional de Aiete de 2011 con una hoja de ruta que pedía compromisos a todos los agentes implicados, lo cual daría lugar al fin definitivo de la violencia de ETA y al consiguiente acercamiento a una convivencia entonces aún lejana. Hace 4 años nos reuníamos en este mismo lugar con motivo del 5º aniversario de esa conferencia. Era nuestra primera aparición pública, nuestra presentación en sociedad. En primera fila, los máximos representantes de PNV, EH Bildu y Elkarrekin Podemos y de la totalidad de los sindicatos. En la sala, 75 representantes de entidades y personas a título individual que desde el minuto cero creyeron que era necesario un foro social de carácter permanente que trabajase por resolver las consecuencias del ciclo de violencias. Entonces, tras presentar un informe sobre lo hecho con vistas a avanzar en un proceso de desarme civil que se culminaría con éxito en abril de 2017, finalizamos nuestra intervención haciendo un llamamiento solemne a los partidos políticos a dialogar, si es necesario, hasta el amanecer. Ese mismo día, Brian Currin nos animó a todas a aprovechar el periodo sin elecciones que había por delante tras el inicio, la víspera, de la 11ª legislatura en el Parlamento Vasco. Y debemos reconocer que vaya si lo hemos aprovechado. Se ha producido el desarme civil de ETA completo y verificado, y la disolución de esta organización verificada por la comunidad internacional. Se han construido consensos institucionales, políticos, sindicales y sociales inimaginables hasta entonces. En primer lugar, sobre el derecho de todas las víctimas de todas las expresiones de violencia a la verdad, la justicia y la reparación. En segundo lugar, sobre la necesidad urgente de superar la fase de excepcionalidad penitenciaria y la aplicación de una política normalizada a las personas presas. Y, finalmente, la sociedad en su conjunto ha dado pasos decididos en la construcción de una convivencia. Sin embargo, no podemos relajarnos. No podemos aún dar por sentadas las garantías de no repetición. Tenemos por delante 3 años sin elecciones y debemos avanzar decididamente en la resolución de los 3 nudos pendientes. El primero, la cuestión de las víctimas. Es importante superar definitivamente la discriminación existente entre las diferentes tipologías de víctimas. Con este objetivo, debemos profundizar en los mecanismos ya en marcha y otros nuevos a definir para asegurar mecanismos que superen esas discriminaciones y garantizar la verdad, la justicia y la reparación para todas ellas. El segundo, la cuestión de las personas presas. Nunca esta cuestión había tenido los consensos que hoy tiene. Todas las condiciones están reunidas para dar los pasos necesarios. Aunque aún estemos lejos de una solución integral, se están dando pasos en la buena dirección, pero aún quedan ciertas inercias del pasado de las que todos debemos desprendernos. El tercero, la memoria crítica inclusiva. Es obvio decir que se trata del aspecto que más dificultades tiene por, entre otras razones, estar condicionada por la batalla del relato interpartidaria. En nuestra opinión, esta cuestión incluye dos vertientes, la del legítimo debate partidario y su batalla por el relato y la vertiente del debate social. La sociedad vasca va por delante de los políticos en esta cuestión. Existen ya un número importante de experiencias, de encuentros entre personas con recorridos diferentes. Sin embargo, nada está ganado. Mientras no soltemos estos tres nudos, la cuestión estará en el centro de la tormenta. Debemos desatar bien los nudos para no generar más dolor ni más frustración. Y en ese sentido, hay tensiones que no ayudan nada. Estamos preocupados, muy preocupados, por el tono del debate político en torno a este tema. Sobre todo en Madrid, sí, pero también aquí. Los partidos políticos tienen una gran responsabilidad en desarmar la palabra. El principal objetivo del compromiso social con la convivencia democrática que a continuación les vamos a presentar, pretende sentar estas garantías de no repetición Y para ello entendemos dos son los retos. El primero, una cultura democrática plena de respeto a todos los derechos civiles, políticos y sociales de todas las personas. El segundo, la transmisión a las nuevas generaciones de una cultura de diálogo y de no violencia como instrumento único en el siglo XXI para resolver los conflictos. Aiete 2011 supuso de alguna manera un compromiso por la paz y la convivencia, entendida como una relación interpersonal en el espacio territorial y político, basada en el respeto estricto a los derechos fundamentales, que es un respeto a la dignidad de las personas y del uso del diálogo como forma de tratamiento de los conflictos con el objetivo de evitar el posible sufrimiento. No se trata de amarse, se trata de respetarse. Hoy, 9 años después, queremos retomar la idea de compromiso por la convivencia democrática. Acordar, no tanto sobre lo que ya debería ser una obligación por estar ya acordado a nivel internacional, los derechos humanos, sino principalmente acordar sobre su cumplimiento y su respeto en serio, ya que su desconsideración produce sufrimiento de una u otra forma. Ese compromiso reside, en primer lugar, como función primera e incondicional en el Estado democrático y, en segundo lugar, en la sociedad. En estos 9 años, la sociedad desde Aiete hasta el día de hoy, pasando por Cambó, hemos venido construyendo un proceso de paz no al uso, que si en un principio tuvo una lógica principalmente unilateral, hoy es un proceso multilateral, al que no son numerosos los actores institucionales, políticos, sindicales y sociales que están aportando su granito de arena. Y un buen ejemplo son las entidades hoy representadas en esta sala. Y podemos afirmar con orgullo que la sociedad civil hemos sido un actor determinante en esos avances y ha sido también el aceite en un motor que se gripaba demasiado a menudo. Hoy, con la propuesta de alcance que les presentamos a continuación, renovamos este compromiso. Eskerrik asko deneri. Mila esker Agus eta Nekane. Bueno, eta orain bai, anbizio handiko prozesu hori aurkezteko momentua iritsi da bizikidetza demokratikoa eraikitzeko konpromiso soziala, eta horretarako hemen oholtzan Mikel Casado eta Aizpea Leizaola, mesedez, etorri. Decía que ahora sí, que ha llegado el momento para presentar el compromiso social por la convivencia democrática y que para eso se tienen que subir aquí a este escenario Mikel Casado y Aizpea Leizaola. Vamos, sí. Si hay un sentido prioritario, legitimante y asumible en toda sociedad y sus leyes, ese es el acuerdo por evitar el sufrimiento causado por la conculcación de derechos humanos, civiles y sociales. Siendo esto así, la convivencia es la prioridad política que toda sociedad debería perseguir, entendida como respeto a todos los derechos de todas las personas y como uso del diálogo para la superación del desacuerdo. Foro sozial iraunkorrak ideia hori jorratu nahi du. Horretarako, bizikidetza demokratikoa eraikitzeko konpromiso soziala prozesua jarriko dugu abian, gaur jendaurrean aurkezten duguna. Lantzeke dauden erronkei buruz hausnartu nahi dugu, askatu beharreko korapiloei buruz. Eta hori egin nahi dugu ortzi-mugak zabalduz, modu parte hartzailean eta irekian, gure gizartea osatzen duten sektore guztien sentipenak eta pertzepzioak jasoz. 2016 urtean, Foro Sozial Iraunkorra izena eman genion gizarte zibileko erakunde anitzen sarea hemen bertan aurkeztu genuenetik egin dugun lanaren ondorioa argia izan da. Gizarte zibilak sufrimenduaren amaieran eta beraz, bizikidetzaren eraikuntzan ekarpena egin dezake eta egin behar du. Indarkerien zikloaren ondorioak erabat konpontzea erraztuz eta ez errepikatzeko bermeen oinarri sendoak ezarriz. Estos últimos 9 años han sido posibles pasos importantes. Nekane y Agus ya los han detallado y todos los actores así lo reconocen. Es por ello que creemos que ha llegado el momento de garantizar de una vez por todas que todas las personas que conformamos la sociedad vasca seamos dueñas de los derechos que nos corresponden, Derechos civiles, políticos y sociales. Por ello hemos decidido activar un proceso de debate participativo para llevar a cabo una reflexión ambiciosa sobre lo que entendemos por convivencia democrática, sobre cuáles son los nudos por desatar y los elementos perturbadores que dificultan poder llegar a dotar a todas las personas de todos los derechos, y mirar así al futuro y los retos a los que habremos de hacer frente. Un debate en el que toda persona que quiera podrá participar, podrá expresar su sentir y su visión mediante distintas formas y mecanismos que el Foro Social Permanente activará y de los cuales hablaremos en la siguiente intervención. Azken finean, partaidetzazko prozesu horren bidez, gure asmoa da bizikidetzaren eraikuntzak planteatzen duen konplexutasuna ikusarazi eta esplizitatzea. Baita horren inguruan egon daitezkeen ikuspuntu desberdinak ere, zenbaitetan bateraezinak diruditenak, gure gizarteko sektore zabalak gogoeta horretan parte hartzera gonbidatzeko, beren ekarpena egin dezaten. Hori guztia adostasunaren garaia iritsi dela uste dugulako. Iraganari eta etorkizunari buruz adosteko unea, barkatu. Adostu behetik gora, konpromiso sozial bat zeinak bermatuko dituen oinarri batzuk etorkizunean gure herriaren inguruan dauden ikuspegi desberdinak bakean eta demokratikoki elkarrekin bizi ahal izateko. Hortik dator ekimenari eman diogun izena. Gaur aurkezten dizuegun dokumentua iazko irailean hasitako barne prozesu baten emaitza da. Foro sozial iraunkorra osatzen dugun eragile guztiok parte hartu dugun hausnarketa baten ondorioa da. Topaketa oso aberasgarriak izan genituen Altsasun, Agurainen eta baita online ere konfinamentu aldian. Lan horren fruitua izan zen maiatzean lehenengoz aurkeztu genuen dokumentua. Gogoeta horietan dagoeneko sakontzen zuena. Prozesu horretan, gure arau nagusia erabakietan adostasuna bilatzea izan da. Adostasuna, lortzen hain zaila den hori, batzuetan benetan existitzen ez dela ematen duena. Horixe da, hain zuzen ere, foro sozialaren balioetako bat, desberdintasunaren gainetik izendatzaile komuna bilatzea beti. En el documento que hoy os presentamos, detallamos los contenidos mínimos y los nudos a soltar que consideramos el compromiso con la construcción de la convivencia democrática debiera contemplar como mero punto de partida para el debate. Los principales son los siguientes. La convivencia presente y futura es responsabilidad de las instituciones democráticas y de todas las personas que componemos la sociedad en su conjunto. La sociedad vasca está atravesada por distintos ejes de desigualdad: género, clase, procedencia, racialización, edad, sexualidad, situación económica, educación, pero tiene una gran experiencia acumulada en cuanto a formas de participación social y redes de solidaridad, que es preciso reconocer y aprovechar. Es imprescindible el reconocimiento del dolor de todas las víctimas y ofrecer una solución definitiva a la existencia de personas presas o huidas por delitos de motivación política y a la reintegración de las mismas. Existen diversas visiones de país y relatos del pasado, y todos han de ser escuchados y respetados. Es imprescindible contar con un marco social que respete todos los derechos humanos, civiles y políticos. Eztabaida prozesu honen bidez, azken batean bermeak ezarri nahi ditugu, bizi izan dugunaren moduko ezer etorkizunean berriro errepika ez dadin. Konpromiso sozial bat gure egitea nahi dugu, bermatzeko ondorengo belaunaldiek beren ezberdintasunak modu baketsuan eta demokratikoan bakarrik ebatzi ahal izango dituztela. Funtsean, gizarte berri bat eraikitzera eramango gaituen konpromisoa nork bere gain hartzea nahi dugu, giza eskubideen defentsa oinarri eztabaidaezin izanik. Eta honenbestez, amaitzen dugu. Ni ere kenduko dut maskarilla. Bueno, Aizpea y Mikel os han presentado los contenidos que contiene este compromiso social por la convivencia democrática. Yo voy a tratar de explicaros cuáles van a ser los mecanismos que vamos a activar para poder desarrollar este proceso de construcción colectiva. Actualmente atravesamos un contexto profundamente incierto. La pandemia de la COVID-19 ha agudizado una pluralidad de crisis sociales, sanitaria, de cuidados, económica, de valores. Valores como la colaboración, la ayuda mutua, la solidaridad, la cooperación, parecen entrar en crisis ante un exacerbado culto al individualismo y al egocentrismo. El miedo ante la incertidumbre, además, ahonda estos cultos desde mensajes y prácticas reaccionarias, patriarcales, clasistas y coloniales. Gaur eguneko testuinguruak gehiengo sozialaren agendak hankaz gora jarri ditu, eta baita herritarren lehentasun politiko, sozial eta ekonomikoak aldatu ere. Gaur, estatu eta instituzioei zuzendutako eskakizun berriak agertzen dira pertsonen oinarrizko eskubideak bermatzeko eta sare komunitarioak indartzeko beharra dago bizitza erdigunean jarriko duten sistemak eraikitzeko. Nuestro proceso de resolución de las violencias se ha caracterizado por la participación protagónica de la sociedad civil. Un proceso que, aun siendo singular, ha seguido los estándares internacionales de resolución de conflictos armados. Se ha desarrollado en base a esquemas tradicionales, con todo lo que ello conlleva, con sus aciertos, pero también con sus errores. Orain arte egindako lanagatik zoriondu ahal gara, eta era berean, gaur Aieten ez dauden pertsonak gogora ekarri, hainbat urtetan, biolentziei eta horien ondorioei amaiera jartzeko beraien bizitza eskaintzeagatik. Bestalde, iraganeko logikak eraldatzeko beharra sumatzen dugu. Alegia, pertsona askorengan sufrimenduak eragiten jarraitzen dituzten gertaera eta momentu asko errepikatzen ari dira gaur egun, eta iraganeko irudietara bueltatzen gaituzten dinamika horiek aldatzea ezinbestekoa da. Hemos demostrado que el diálogo ayuda a soltar los nudos y los elementos que dificultan poder llegar a dotar a todas las personas de todos los derechos. Reflexionar sobre conceptos como la violencia, el dolor, la dignidad, el respeto, la igualdad, nos pueden ayudar a construir una sociedad mejor. Si deseamos construir un futuro de convivencia democrática y paz, es necesario reconocer el pasado, así como todo el sufrimiento padecido. Pero eso no es suficiente. Kontziente gara, testuinguru honetan, gai hau ez dagoela jendartearen lehentasunen artean gaur egun. Baina aldi berean, ziur gaude, bizi dugun momentu kritiko honetan, beharrezkoa dela giza eskubideak bermatuko dituen demokrazia sendo baten alde lan egitea, eta hori ezinezkoa izango dela memoria, enpatia eta konpromiso barik. Nahiz eta testuinguruak ez lagundu, duela 9 urte baino gehiago gara, eta duela 4 urte baino askoz indartsuagoak ere bai. Zentzu horretan, foro sozial iraunkorretik bizikidetza modu integral batean ulertu behar dela uste dugu. Biolentziak sortutako ondorio guztien konponbideetan aurrera egiteak, gaur egun pairatzen ari garen beste sufrimendu askorekin harremana dauka, alegia desberdintasunekin, menpekotasunekin eta beste biolentzia mota anitzekin. Memoria eta ortzimuga, iragana eta etorkizuna korapilatu egiten dira jendarte erresiliente eta kohesionatu bat lortzeko. Gatazkak ukatu beharrean horiei aurre egingo diena, demokrazia eta bake kultura batean oinarriturik. Abogamos de este modo por activar a la sociedad civil a través de un proceso que ponga en valor la diversidad de sujetos y agendas que tienen como horizonte la cohesión social desde múltiples dimensiones. Para ello, pondremos en marcha durante los meses siguientes nuevas líneas de trabajo que generen espacios de debate, de escucha, de reflexión y permitan a agentes sociales y personas a título individual hacer aportes al compromiso social desde su visión, perspectiva y experiencia. Algunas de esas líneas de trabajo serán debates abiertos sobre las distintas formas de comprender la convivencia democrática para recoger aportaciones y visiones de sectores sociales con los que hasta ahora no hemos podido estar en contacto, Ronda de contactos pública con organizaciones, movimientos sociales, fundaciones y entidades de la sociedad civil vasca para presentar la labor del Foro Social Permanente y recoger también sus aportaciones. Recogida de aportaciones de personalidades referentes a nivel público y privado sobre los pasos necesarios para construir la convivencia futura. Puesta en marcha de un buzón público donde cualquier persona pueda compartir su visión, sus propuestas, sus críticas sobre el proceso de la construcción de la convivencia futura y la organización de conferencias públicas cuyo objetivo sea también el debate, la puesta en común de ideas y la visibilización de la labor llevada a cabo. Prozesu hau, aipatu dute jada, dinamikoa, parte hartzailea eta eraginkorra izatea nahi dugu. Ebaluatua eta moldatua izan dadila prozesuan aurrera egiten dugun bitartean. Eta zentzu horretan, aurrerapenen aurkezpen bat egiteko konpromisoa hartzen dugu 2021ko maiatzaren 16an, bizikidetza baketsuaren nazioarteko egunean. En los próximos meses, nuestro objetivo será sumar, alimentar la propuesta y los principios que os acaban de presentar Mikel y Aizpea. Estamos convencidas de que las garantías para la no repetición de la historia, así como para que dicha historia nos enseñe a enfrentar los nuevos desafíos, requieren de la generación y consolidación de espacios y estructuras sólidas y duraderas en el tiempo. Es decir, el proceso que iniciamos hoy no lo entendemos solo como la suma de participantes o aportes al compromiso social, sino como nuevas dinámicas de alto valor añadido en una construcción colectiva que sostenga el compromiso en el futuro. Hacer la paz o las paces es un arte. Tal y como lo hemos demostrado en todo este proceso, la sociedad civil vasca debemos seguir siendo motor, con propuestas imaginativas y creativas para construir un futuro mucho mejor que el presente. Hace 9 años hacíamos un llamamiento a los partidos políticos para que se sentaran a hablar. Hoy ese llamamiento lo hacemos extensible a la sociedad y nosotras nos ofrecemos como facilitadoras de este proceso. Eskerrik asko eta egun ona izan. Hurrengora arte.